Da. Ikaskeraz, euskara itzultzeko da, horretikeko jokare izan arren berenengo lanbidea dituzio, Itzarra enpresako sortzaileetako bat da, gaur egun, eta zuzendari dira. Euskatu egiten ditu, aholkularitza enpresako lanak eta futbola. Lan horiek asko, euskara sustatzea duen du. Gaurkitzaldian, ekidik, bizitzan zehar izaneko esperientzia, eta euskarak izan duen garrantzia pasatuko ditu. Eskerrik asko, nik mikrofona erabiliko dut, mikrofona nahiko bajua eta seguramente espoetan abiltzen baten bat lokartu egingo da. Orduen, eskatu nuen mesedez mikrofona jartzeko eta bera lagun izango ditzaldiak zehar. Esan bezala, lehenengo eskerrak eman gonbidatzea arren, Universitateko ordezkariei, eta esan bezala euskararen astearen barruan antolatzen den ekitaldi bat da gaurkoa, eta euskarari buruz hitz egingo dut. Hitzaldia euskaraz izango da, baten igual ez dago jakingo, baina gaurkoan behitzet derrigorrezko izango da euskaraz egitea hitzaldia. Eta hala ere, landuko daz, hirugai, batzuk zuzenean izango dute harreman euskararekin, beste batzuk ez. Hirugai horiek segitzuk izango diren, batetik kirola, bestetik ikasketak, eta azkenik lana. Hiru arlo horiek, hortxe dituzuenak, dira azken batean nire bizitza ez, eta kontatuko dizuet, bizkat hiru arlo horietan zein izan den nire ibilbidea eta horren inguruan arituko gara. Ez izateko oso astuna ere hitzaldia, planteatu ditut bi ariketa, zuek ere parte hartzeko eta bizkat buruari eragiteko eta ez denbora luzean ez egoteko nire hitzak entzuten ez. Esan bezala astunegia izan daitekelako eta nire toruna ere ikusten duzu bezala nahiko monotona delako. Orduan, hasteko kirolari buruz hitz egingo dizuet eta bizkat nik izan ondako esperientziak azalduko dizkizuet. Kirola egiteko arrazoi nagusiak, hiru klabe nagusiak hortze dituzu ez. Batetik motivazioa, bestetik nortasuna eta azkenik zaletasuna. Hiru horiek izan dira niretzako arrazoi nagusienak kirola praktikatzeko txiki-txikitatik. Motivazioaren aldetik esango nuke nire motivazioa kirolean entradatuta oinarritzen dela batez ere txiki-txikitatik oso urduria izan zelako eta baita nahiko bihurria ez. Orduan urduritasun hori zer-zerekin bete behar nuen edo eta beti oso motibatuta egon naiz edozein ariketa fisiko egiteko ez. Pizkat apaltzen zidalako zeukan nervio hori ez. Orduan motivazioak garrantzia handia izan du niregan ez. Kirola egiteko orduan. Honek harreman zuzena dauka nortasunarekin, izan ere nire nortasuna nik uste nahiko egokia izan dela kirola praktikatzeko orduan. Batez ere, kirol lehiakorrera pausua eman duen ez. Izan ere, kirola egiteko modu ezberdinak, batzuk praktikatzen dute kirola gustatzen zaielako, ez era kompetitiboan, gustatzen zaielako kirola egitea, fisiologi ondo sentitzea, eta bere buruarekin ere ondo sentitzea ez. Beste batzuk lehiara ematen dute urratsa, eta nire kasuan horrela izan da txiki-txikitatik ez. Bi kirol horietan, ikusten duzu bi kirol horiek lehian oinarritutako kirolak izan dira, nire kasuan, borroka eta bai futbola, eta horretan esan bezala nortasunak garrantzi handia izan du.
zertan nortasuna, edo nolakoa naiz ni, esateko, ondorio eskatzeko kirola eta nire nortasuna komplementarioak izan direla, nik uste batetik nahiko lehiakorra naizela, eta zentzu horretan beti gustatu izan zait kompetizioko kirola egitea, nire nortasunarekin bat dator, orduan, niri beti gustatu izan zait kirola praktikatzea aizialdi bezala, baina norbaiten aurka kompetitu gara duen, orduan hortik eman nuen urratxo hori eta beti asko murgilduta egon naiz kompetizioko kirolean. Gero ere, bere nortasunaren beste alde bat da oztopoa gainditzerako orduan, kirolean gainera oztopo asko izan hori dira, batez ere gauzak gaizki joaztenean, buelta asko ematen dizkiozu buruari, zergaitik dira den gauzak hain gaizki, nola konpondu daitezken, eta nire nortasunak horretan lagundu ditzen nahiko oztopo horiek gainditzerako orduan nahiko kritikoa naiz, baina nahiz eta kasu egin gauza negatibo horrek hori beti buelta eman diot horri, jarri ditut mekanismoak edo negatibitate horri positibotasun bat bilatzeko eta oztopo horiek gainditzerako orduan bihurtzeko emaitz negatibo bat hurrengo egunean emaitz positibo batean. Orduan horretarako ere nire nortasunak asko lagundu egitez. Eta gero azkenik zaletasuna ere nabarmenduko nuke. Beti izan naiz oso kirol zalea, txikitatik, forofoa esango nukenik, eta inkluso kompetizioko kirola praktikatu aurretik oso zalea nintzen, horatzen dut niretzako igandeak zirela azteko egunik onenak, ez nintzen telebista horretik entzen, egun osoan, askotan bazkaltzeko ere, ebiltzen zen atzetik, geriarka, eta bajatik ez da gizera, eta nintzen mobitzen, ez? Ez nengoen telebista ikusten, eta bat nintzen irratia entzuten. Kirol bat, edo beste bat entzuten, eta egia esan nahikoa adikoa nintzen kirol guztietan, ez? Nintzen nolako listio bat edo esaten dena, ez? Gatiena kirol guztietaz pila bat, eta datu pila bat, eta Samebesera inkluso gade nintzen txikitan, edo nintzen partida armaietan ikusten, eta liberean irratia entzuten beste partidu batzuk, edo beste ordu berean ematen ziren, eta beste kirol emankizun batzuk entzuten. Orduan, esan bezala, zaletasunak izan du garrantzi handia. Gero egia kompetizioko kirola egiten hasi nintzenean, eta batez ere lan moduan ikusten duenean kirola, zaletasun hori pixkat baztertu ditot, kendu diot zeukan garrantzia, bestela forofa zoro bat egiten nintzelako, zurean kirolean oinarritzen bada, zaurelako murgilduta mundu horretan, eta hortik ateratzen zaren gainera, kirolean murgilduta jarraitzen baduzu, eta zaletasun hori alimentatzen jarraitzen baduzu, bihurtuko zeinerako zoro bat, ez da, orain gaur egun daukadan denbora librea, saiatzen naiz izate, okitzen, kirolaetik izate baztertuta, ez. Orduan, esan bezala hiru klabe dira, ez, nire kasuan kirola egitera bultzatu nautela. Zagalduko dizuet pixkat, bai borrokan bai futbolean esan dudan ibilbidea. Eta, hor da, kasue, borroka liberean, nire hemen daukagu gure artean, honekin batik persona bat, nirekin hasi zelako borroka, elkarrekin, hortzik uste duten data horretan, gutxi grabean, beratzen dara hori kasean. Eta nik egin nuen beratzen duetan zehar.